Kaixo eta ongi etorriak beste behin hitz eta pitz saiora. Gaurkoan, Tantaka telebistan ditugu, Iker Arostegi, Elkartzen Plataformako kidea, Maialen Olabe, Euskadiko Gazteriaren Kontseiluko presidenta, eta Iria Herrero, Sos Alde Zaharra Plataformako kidea. Beraiekin, etxe bizitzaren inguruan arituko gara urrengo minutuetan. Kaixo, irurei eta ongi etorriak. Kaixo. Hasteko, alokairuaren igoera jendartean pilpilean dagoen arazo bat da. Batzuek, alokairuaren burbuiaren inguruan hitz egiten dute. Ez dakit nik zuek zer uste duzuen horren inguruan. Zergatik ari dira horren beste alokairuaren prezioak igotzen? Bueno, igual lehenengo eta behin ikusi beharko genuke gaur egun daukagun errealitatea, eta nola joan dena aldatzen, eta gero ja, pues, igual kokatzen hasi gaitezke arazoan ondagoen, ez? Alokairuen prezioak 2013-tik igotzen egon dira, eta gaur egun adibidez Bizkaian, bataz bestekoa 960 eurotan dago. Bai. Eta hau ez da bakarri gertatzen jabetza pribatuko etxe bizitzekin, ez? 2008-tik, babes sozialeko alokairuak bebai, 2008-tik igo dira 160%. Ez? Bueno, hori da daukagun errealitatea. Gainera, legeak esaten duena ez dute betetzen bez, ez? Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan eraiki beharrek eraikitzen den 180%-a alokairura bideratuta egon beharko litzateke, baina errealitateak ez du hori esaten, ez? Inundik inora. Ez talde batetik badaude alokabide bezalako egitasmoak ez dituztenak baldintzatzen alokairuen prezioak, eta gainera, diru publikoa esku pribatuetara bideratzen dutenak, ez? Eta honek kontrastatzen du asko babes ofizialeko etxe bizitzen eskatzailekin, ez? Honeko 82 alokairura apuntatuta dago, eta 118 jabetzara, ez? Bueno, hori da gaur egun daukagun errealitatea, ezta? Burbuia espekulatibo baten aurrean gaude, ez dago dudarik. Bai, prezioak asko igotzen ari direlako, ez? Igotzen ari dira non gaur egun merkeago ateratzen den hipoteka baten sartzea alokairu batean baino. Bai, horrela da, ez? Eta ni be bai kuadrillan eta nire lagunekin hori hitz egiten da askotan, ez? Hobe dela orain hipoteka batean sartzea etxe bat alokatzea baino, ez? Merkeago ateratzen zaizurako hipoteka. Gazteek, esate bateako Maialen, zu Euskadiko Gaztearen Kontseiluan zaudela, gazteek, zein nolako aukerak dituzte honelako egoera batean? Bueno, guk honetan hausnarketa sakon bat egin dugu, batez ere azken aldian, bueno, azkenengo urteetan, ikusi delako orain momentu honetan bataz besteko emantzipazio tasa dela 29 urte, 30 urte, 40 urte bitartekoa, ez? Eta guk esaten dugula gazteak limite bat jartzearen 30 urtetan gazte izateari uzten diogula, ba hombre, ikusten dugu hor benetan arazo bat dagoela, ez bakarrik ditugun soldatak kontuan izan da, momentu honetan gure soldatak bataz bestez, 900 eurotan, eurotan dagoela, eta ikusita alokairu gehienak, ba, Ikerrek aipatuen bezala, 900 euroen inguru daudela, bueno, zein arazo dagoen, ez? Esaten da, edo Europar Batasunetik esan da, egokiena litzatekeela gure soldataren 110%-a bideratzea alokairura edo etxe bizitzaren gastuetara. Eta ikusi da ia 180%-180%-a bideratzen dugula. Orduan hor ia ezinezkoa bihurtu da gure bizitza proiektua luzatu egin da edo atzeratu egin da. Bizitza proiektuak atzera egiten dute, baina gero hor badago baita ere, osea, oraindik ere, ez, etxeetatik kanporatzeak gertatzen direla, ikusi dugu azaroan beste pertsona batek Madrilen buruaz beste egin duela bere etxetik kanporatuko zutenean, baina badagude baita ere etxe utz asko, ez? Eta Elkartzen Plataformatik baita ere horretan lan egiten duzu. Etxe utz hoiekin zer egin? Bueno, gu de hecho etxe utzen afera etxe bizitzaren arazoaren muinean jartzen dugu, ezta? Euskal Herrian badaude 250.000 etxe utzetik gora, ez? Bizkaian, datu batzuk ematearen, realitate irudikatzeko, Bizkaian 66.000-tik gora etxe daude utzik,
eta pertsona edo unitate beharra dutenak 30.000 dira. Osea, etxe bizitza arazo bat da, bai, zergatik etxe huts asko daudelako. Etxe hutsak betez gero arazoa konponduko litzateke. Eta zein izango litzateke alternativa? Osea, nola bete etxe huts horiek, zer egin dezakegu? Hor badago baita ere okupazioaren mugimendua. Bai, gure ustez, gaur egun eta daukagun egoera kontutan izan da, lehenengo neurria izango litzateke, okupazioa zigortzeari utzi. Hau, claro, segun eta nola ulertzen dugun etxe bizitza, ez? Etxe bizitza eskubide sozial bat bezala, ulertzen baldin badugu, ez? Ezingo litzateke onartu jendarte batean, etxe bizitza utzi, ez? Euren funtzio soziala ez betetzea, ez? Etxe bizitza utzik egotea. Beraz, lehenengo neurria izango litzateke okupazioa zigortzeari utzi, ez? Beste alde batetik, zer egin daiteke, Europan badaude mila adibide, hauen inguruan, zergak. Zerga jarri, etxe bizitza utzei, ez? Eta batez ere, etxe bizitza utzen erabileraren desjabetzea. Bai, ulertzen baldin badugu esan dudan bezala, etxe bizitza eskubide sozial bat bezala, bueno, pues funtzio sozial hori betetzen ez duten etxe bizitzak, etxe bizitzaren erabilera desjabetzea. Iria, zure kasuan, gaztea zara, baita ere, nik ez dakit, Maialenek jarri dituen adibide horietan sartzen zaren, etzetik emantzipatu zaren ara ez, zein da zure egoera? Ez, nire emantzipatu, eta gaitu da gaitzak azpi urte. Baina, bueno, a ber... Baina, aukerak, nola ikusten dituzu, nola ikusten duzu egoera? Alokairuena, okupazioa, aipatu dugu hemen etxe utzena? Bueno, nire inguruan ikusten duana da nahiko berandu doala jendea etxetik. De hecho, bueno, berak esan du, ezagustut Bilbon, betaz bestekoa dela, uneko, osea, 35 urte, etxik jateko orduan. Okupazioa ezagutzen dut batzuk, baina gero hori jendea nahiko berandu joatea, beste hau batzutara joatea, edo gero, esto, pues, haien, daukaten diruaren, osea, soldataren kantitate gehiena etxe bizitzarako eta horrengo igual ez izatea dirurik beste gauza batzuetarako. Bai, hori da, bizitza proiektuak azkenan apurtu egiten direla, ez? Maialenek aipatzen zuen moduan. Eta etxe hutsak aipatu ditugu alokairua eta hor badago beste fenomeno bat, Airbnb delakoa, ez? Sos alde zaharra plataforman zuek baita ere fenomeno horren kontra zaudete eta borrokan ari zarete. Zer nolako eragina dauka, honelako plataforma batek Bilboko hiri batean, esate baterako, Bilbo bezalako hiri batean? Vale, ba, bueno, ikusi dugunaen arabera, bueno, baude bi perfil mota, oza, bueno, perfil baino gehiago, baino lan bi perfil markatu Airbnb-en. Horban, perfil bat izango ditzateke, behar ekonomikoak dituen jendea eta haien etxea edo logela bat urtean batzutan edo pare bat hilabetetan alokatzen duena, soldata osatzeko. Zoran, perfil hori sartuko litzateke ekonomia kolaboratiboaren perfilean eta horrek praktikamente ez dauka eraginik etxe bizitzaren egoeran. Baina badago beste perfil bat dela ia ekonomia espekulatiboan sartzen dena eta da multipropietarioak, osea, bueno, eta entzen da pertsona batek pisu turistiko bat baino gehiago duenean edo osea, jai batek edo incluso enpresak bai dedikatzen direnak pisu turistikoen negoziora. Orduan hor gertatzen dena da etxe bizitza, osea, alokairurako funtzioa daukaten pisuak entzen dira merkatutik eta sartzen direla pisu turistikoen, osea, merkatuan. Orduan horrek bai daukala eragina prezioen igoeran eta, osea, jaisten dielako pisuak, osea, alokairurako pisuak eta hori, presa igotzen da, eta gero, bueno, osoak eraldatzen ditu, baina, bueno, hori. Bueno, ba, jarrean ikusiko dugu bideo bat, Tantaka Telebista kalera atera zen aurreko gunean, Bilboko alde zaharrera, bertako auzokideek Airbnb plataformaren inguruan duten iritzia ezagutzeko. Behin bakarrik erabili dugu, bai, eta kanpotik, Europatik, eta ondo. Bai, internetetik eta bai ikusi dugu, bai, erabili ez dugu erabili.
Bai, ezagutzen ditu, bai. Ezagutzen dut, entzunda, baina ez nazinoz sartu horre etxe bat bilatzeko. Hombre, nik ulertzen dut hotelek eta horiek haiengan eragina txarra daukatela. Baina beste alde batetik hori pisu bat zuretzako eukitzea oso egokia da eta oso erosoa batez ere umeak bat dituzu. Geuzonak eta geuzetxarrak aldozokin. Bertonero Bilbon bizi direzen jentientzako, igual ez da izango ona. Batez be hori alkilerran eta dabilen jentea, ez? Ze gero alkilerrak eta igo entzen diez, eta hori eguneroko ero hori jente normalentzako txarra da, oso txarra. Ni bai dut aldeko eta kontrako iritzia. Aldeko iritzia badut, izan ere familia esautzen dudalako kasu bat, hola, herri txikitsu batean, eta bueno, oso bidergarri eta oso ondo dagoela uste dut, baina Bilboz galdetzen badia zu, enago oso... Ez, batez bere turista asko daudelako, gero eta turista gehiago, eta turista hori gainera sartzen dira gure etxeotan, edo gure azarietan sartzen dira. Jende asko mugitzen da hor, ez da ez dituzu ezagutzen, gero eta arazo gehiago daude Bilbon, txekaro, dena da turismoa, gero eta denda gutxiago, denda txikia, ja ez da lengua osoa. Egia zen ez dakit, badakit dagoela, bueno, hotelak adibidez kejatu direla, baina egia zan ez dakit. Bai, baina bueno, ez dakit, ni turismo aldetik alde nago, ez dakit. Hombre, leku batzutan adibidez gehiegi da, ze kale batzuetatik agian ezin zara pasatu, adibidez dez jardinez kaletik nahiko zaila da pasatzea, jende pilo dagoelako, horretaz gain, terraza pilo daudela, baina beste aldetatik ez dute hain eragina txarra ikusten. Aldatu beraz, aldatu ez du pentsaten, baino lehen esan dutena. Osa, enpresa hundiak ero sartzen badie zen eta okupazioa egiten baduten, bertoko bizilekutan eta abar txarra. Hori aldatu dezake? Bai, seguru, bai, masifikazioa alakoa da, ez? Ni mungu da erran, ez da, hona etorri nintzenan bizitzera oso pozik nengoen barrio batean, oso batean nengoelako, eta egun batetik bestera, azkanengo 10 urteotan batez bere, itzela da egon den aldaketea. Dena dira turista, dena turisten zat egiten da, dena da ostalaritza, eta gu gaude hemen ez dakitzen, laster alde egin beharko dugula uste dut. Horain dauze terraza asko, jende gehiago, turismo gehiago, eta bueno, badakitea, hamen bebai badagoela, jende asko ez dagoela ados, ez da, turismo, hainbeste turismoarekin, baina nire ustez turismo ez da txarra, baina bueno, ondo egongo litzateke, pertsona hau esatea edo esplikatzea jendeari zergatik ez dauden ados turismoarekin, ez da. Bueno, azkenengo galdera horrekin, ez, geratuko gara, ea norra osartzen den, azaltzera, herritar honi zergatik ez zaudeten, ez gauden turismoaren edo turistifikazioaren hobe esan da alde. Nora osartzen da? Bueno, a ber, ez dakit. Ez da justo gure gaia, baina saiatuko naiz pizkatxo bat kokatzen. Ez naiz hartuko behar bada turismoan, baizik eta turistifikazioan. Azkenean ulertu behar duguna da hau guztia prozesu bat dela. Eragina daukana hainbat esparrutan, bat da etxe bizitzarena, berak azaldu duen bezala, alde zaharrean, piso turistikoa handitzen joan diren heinean, alokairoa igotzen du, hori horrela da, eta bertako entzat, heldu daiteke momentu bat, non, ja, ezin naiz bertan bizi, hori da turistifikazioaren alde bat. Eta beste alde txarrasko ditu, alde batetik, piso turistikoekin jarraituz, hor zer horretatzen da, horrek eragina daukala bebai lan munduan. Badaukagu hotelak eta bar, hor dagoen jendea, lanean dago, ez dakiz zer, ukiko ditu lan baldintza hobeagoak ala txarragoa, baina lan baldintza batzuk daude hor, prozesu guzti hauekin hori bebai pikutara doa, azkenean. Guztia usten da, jabe pribatu batzuen esku, eta aipatu da bideoan bebai, askotan, pentsatzen dugu hau, inbertsio funtsen gauza bat dela, ez dakiz zer, hor dagoela etxean enpresa oso handiak, prozesu guzti hauek, eta gira da, beraiek hasten direla, prozesu guzti hauek martxan jartzen, baina, zer hartatzen da, eta ez daude daturik, inongo gobernurik ez dauka egiezinen jabetzaren daturik, baina, Estatu Espainolean esaten da,
etxe bizitzen 70%-a partikularren menpe daudela. Bai, hau da, inbertsio funts batzuk hasten dute horrelako joera bat, baina gero badago jendea be bai edo bagaude jendea horretara, olatu horretan sartzen garena. Orduan askotan ba bueno, bideratzen dugu, Sartzen garena, sartzen direnak olatu espekulatibo horretan. Ah, bai, bai. Turistifikazio, osea, piso turistikoetan eta horrelako kontuetan, Edo lonja kaldezarrean, osea, ja komertxo txiki guztiak ezin ditu ordaindu horrezkatzen diren alokairuak, ordi joan behar dira, etzen dira multinazionalak, eta bar, esan dudan bezala, turistifikazio prozesu hauek hainbat ardatz dituzte. Eta zure kasuan, Iria, iritziak bideoan agertu diren iritziak ikusita, nola saldu herritar bati, ba, turistifikazioak Bilboko alde zaharrean daukan eragina? Vale, ba, bueno, lehenik eta esan duena, epizu, oza, alokairuen, igotzen direla, orduan, gero eta alokairu gutxiago ditugu, bai, oza, gero eta alokairu gutxiago daude gure eskuari ez alde zaharrean, oso alde zaharrean egin zuen, ekainan edo ikerketa txiki bat, nahiko, bueno, sumea, eta ikusi zen alde zaharrean dauden obeoetatik, lau direla aldezarreko biztanleentzako eta bat dela turismorako eta hau igotzen doa. Orduan, bueno, argi dago, ba, gero eta leku gutxiago dagoela. Eta, bueno, eta garestitzen direla. Gero ebai, ba, merkataritzan, berak esan duen bezala, eragina dauka, izan ere lokalen presak igotzen dira, orduan betidanik bertan egon den jendea ezin du ordaindu alokairua eta joan behar da. Orduan, ba, karri frankizia edo multinazionalak sartzen dira. Gero, guk nuen ikerketa horren arabera ikusi zen, lau dendetatik bat, dela frankizia, multinazional edo katena, eta hori izan zen, maiatzen edo, eta gero eta gehiago daude, osea. Eta gero, sei dendetatik bat, bidaz dagoela turismorako, ba, souvenirrak edo lako. Eta bukaera hongiko ikusi genuen, sindikatuen datu batzuk ditugu justizten, baina lan nahiko prekario dela izan ere, badara ostalaritza, eta denbora aldi txikikoak, eta gero soldatak, ez dira, bajuak direla. Hor dira sortzen duen lana. Ondorioak ikusita, bai, eta horra gainera bideoan aipatzen zuen emakume batek, hemendik alde egin beharko dugu azkenean, zenolako alternatibak planteatu daitezke, egoera honi, ez dakite Euskadiko Gaztearen Kontseilutik zerbait lanen bat egin duzuen horren inguruan, edo gazteekin, ez dakit, zenolako feedback daukazuen, bertan? Bueno, guk batez ere, uste dugu alokairuen kontua neurtu behar dela, ez dakit neurriren bat jarri behar dela kontu horiek aztertzeko, edo gutxienez apur bat igoera hori gelditzeko, zera goen egoera oso zaila da gutxienez gazteontzako. Eta horregatik ikusten diogun irtenbidea da alokairu soziala sustatzea, ez? Azken finean, gazte bezala gai aukerak izateko irtenbideetako bat da. Baina bai egiten dugula baita ere, utxik dauden pisuetan, uste dugu horbe bai, ez dakit, egin beharko den azterketa bat ikusteko zein bat dauden eta zer egin daiteken, ez dakit laguntzak eman, zer, baina horbe bai utxuik dauden pisuekin irten bideat bilatu behar dela. Osea, azken finean hori esaten duguna, ez? Jarri dira pisu pila turismoan edo turismarako bideratuak, horrek suposatzen du dagoen aukera gutxi dela eta gainera presioak nahiko altuak direla, orduan. Ikusten dugula gainera, hiriak esan duen bezala, turismoak ekartzen dituen arazoetako bat dela enplegua, eta enplegu horretan lanaldi partzialak edo denbora gutxiko lanaldiak izaten direla, eta horrek suposatzen duela askotan, hor gazteak egoten garela. Ez que normalean, tabernetan, orokorrean gazteak edo gehiengoa gaztea izaten da, eta horrek suposatzen du bai gure soldata minimoa izatea, denbora gutxikoa, eta azken finean nik uste dut dela la pescaia que se muerde la cola, azken finean dana, bide horretan gaudela, eta sartu garela, eta hortik hasi behar garela irtetzen,
ba hori, irten bide berriekin, ez dakit, edo gutxienez, dagoena konpontzen. Ez dakit zerbait gaitu nahi badiozue alternatiben inguruan, edo... Bueno, guretzako lehenengo gauza izango litzateke ulertzea etxebizitza eskubide sozial bat bezala. Hau da, etxebizitza ezin daiteke egon merkatuaren logikapean. Bestela, hau ez dugu konponduko. Ezinezkoa da, ez, askotan esaten da, bueno, eraikitzen dugu gehiago. Bueno, eraikitzeak ez du ezebez konpondu, ez, kontrako, areagotu egin ditu arazoak, naturaren kontrako arazoak, eta bar, ez. Ulertzen duguna da, alokairu sozialeko parke publiko bat egin behar dugula. Bai, publiko izan behar dana, eta horra bideratuta egon behar dira, arlo publikoan dauden etxe bizitza guztiak, gehi lehen aipatu dudan etxe bizitza hutsen erabileraren desjabetza. Horrekin guztiarekin, alokairu publikoko parke bat sortu, eta alokairuari muga jartzea. Berak aipatu du, Europatik 90%, esartzen dela, hori bebai bankuek lehen esartzen zuten limitea zen, gutxi gora bera, hipoteka jartzeko, bueno, hori baldin bada, eurek erabiltzen duten irizpidea gure ustez, bajuagoa izan behar da, ez, gu jartzen dugu alokairu hori diruzarreren 15%. Eta berak aipatu duen bezala bebai, alokairuaz hitz egiten ari baldin magara, hitz egiten ari gara bebai soldatetaz, ez, azkenean kobratzen baldin badugu 600 €, nahiz eta 15% izan, horrela ez dago bizitzerik. Bueno ba, honekin jada iritzi gara saioaren amaierara, mi esker gurekin izateagatik, bai Maialen, Iria eta Iker, eta zuei, badakizue, bi astetan behin, Tantaka telebistan izango gaituzuela, Hitz eta Pitz saio honetan. Mi esker.